niretzako hemen lizeoan Etxeparen egitea badauka bi gauza interesgarri. Bat, ekartzen dugu antzerkia antzokitatik kanpo, ekartzen dugu beste ezoiko leku batera antzerkia. Beraz, posible da kalitateko antzerki bat, esan nahi dut, bere teknikarekin, bere fokoekin eta bar formatu txikien antzokitik atera eta edonora eraman. Eta kasu honetan hemen Etxeparen. Eta batzutan aipatu dut ikusgarria amaitzean publikoari azkenean ere haiek dira, ikuslegoko pertsonak dira gure sostengua, gure etorkizuna, datozen aktoreak eurak izango dira, datozen ikusleak haiek izango dira. Beraz, niretzako oso importantea da teatroa, antzerkia hurbildu ahal izatea horrelako lekuetara non gazteak dauden eta horretaz gain, uste dut gaia badala instituto batean edo liceo batean erakusteko moduko gai bat, pedagogia puntu bat badaukalako eta guztiok gizarte mailan jasaten dugun egoera baten erantzun bat da. Ez da, erantzun mundiala, baina erantzun bat. Guk ez ditugu sekula ere erantzunak ematen antzerkian, nik uste dut. Ez ditugula ematen erantzunak. Pausatzen ditugu galdera asko. Galdera asko, hausnarketa asko, baina sekula ez ditugu erantzunak emaiten. Eta uste dute erantzunak norberaren esperientziaren arabera, norberaren bizitzaren arabera hartuko ditu, esan nahi dut ikuslegoak hartuko duela norberari dagokion erantzuna. Niretzako ikusgarri hau da terapia personal bat. Ikuskizun honetan badaude bi parte, bat errealitatean oinarritutako parte bat, eta beste guztia da teatroa, fikzioa eta antzerkia. Ikuskizunaren hasieran aipatzen ditut bi kasu non alaba bat edo arreba bat personajearen arreba bat bortxatua izan zen 11-15 urterekin eta beste bat hor jazarpen moduko bat sufritu zuela eta horrek gertakari horiek biak errealak dira. Horrek nik gu bosta nahi arrega bakara, bi mutil, 3 neska. 3 neska horretatik bi bortxatuak izan ziren, bat 15 bat urterekin, bestea 11 urterekin, gitxi gora bera, eta bestea ez zen bortxatua izan, baina urteetan gizon baten gandik jasarpenak jasan zituen, eta sufritu zituen, eta bar. Eta kontua da nire etxean, inoiz zen horri buruz berbarik egin. Esan inoiz azelaratu edo hitz egin, normaltasun batekin gertakari horiei buruz. Orduen nik ikuskizun hau sortu nuen pizka bat niretzako, nire baitan edo nire barruan zegoen amorrua nolabait arintzeko edo askatzeko edo terapia moduan uler daigun modu batera, ez? Niretzako nahiko terapia da. Eta, zorionez, ikuskizun hau egin nuenean eta nire familiako arrebek ikusi zutenean, orduen, egun horretan bertan, hitz egin genuen 40 urte pasa eta gero, hitz egin genuen egun haiei buruz eta modu osasuntsu batean, eta beraz, niretzako tomiriz oso gauza personala da, balio izan didana hori nire arima garbitzeko, arintzeko nolabait, eta balio didana ere bai familiarekin trauma bati buruz hitz egiteko eta normalizatzeko eta zauriak osatzeko. Hasi nintzen idazten eta bar, eta momentu batean gelditu nintzen eta esan nuen gizonezko bat naiz, ez daukat eskubiderik
gai hau kaleratzeko. Egin dezala emakume batek, ez da? Nik ez dekot eskubidea honi buruz berba egiteko, ni naiz problemaren zati bat, parte bat, ezin naz hemen agertu. Eta pentsamendu hori luzez ukan nuen buruan. Baina gero, beste alde batetik, historia, hau da, nik ez dut egiten ikusgarrian, ez dut egiten emakumearena, hasieratik amaitu arte, gizonezko bat naiz. Jantzita emakume moduan, edo dalakoa, baina gizonezko bat naiz, eta gizonezko baten moduan konportatzen naiz. Nire jarrera, gizonezko baten jarrera da. Nirea, nolabait, ez? Eta nire bizitza personaleko oso gauza intimoak kontatzen ditut. Beraz, horrek lagundu zidan, arean edo pizka bat, zalantza horiek eta kontraesan horiek ganditzeko eta esateko, azkenean ere nire bizitza pertsonalaren zati baten aurrean nago eta badaukat eskubidea nire bizitza pertsonalari buruz berbaiteko, ninaz eskubidea duen pertsona bakarra. Eta horrela garbitu nuen apurbet kontraesan horiek. Eta gero egia da, testua guztiz idatzita zegoenean, testu hori bidali nien hainbat pertsoneri, mugimendu feministako hainbat kideri, eta ni baino askoz ere jantzita dauden pertsonak feminismoaren gainean hitz egiteko eta eurek orrazteko eta ikusteko ia testuak paseukan hiztegi zuzen bat, hitz egiteko modu zuzen bat, ez mintzeko, ez eman mina beste edozen sensibilizazioei eta bar. Orduen, holan apurbet, horri esker garbitu nituen kontraesan horiek. Euskal Antzerkigintzaren osasuna nik uste dut benetan ona dala, gero eta hobea, eta gainera badatorrela belaunaldien arteko errelebo bat. Badator jente gazte pila bat antzerkia egiten, oso ondo, kalidadekoa, gauzat diferenteak eta problema ez garagu, problema instituzioak dira, problemak dire programatzaileak, instituzio publikoak, horiek dira gure sektorearen problema. Eta da, problema handi bat. Gure politikariek ez dute inolako ideiarik kultura zertarako balio duen. Badakite osasuna zertarako balio duen, kirola zertarako balio duen, edukazioa, hezkuntza zertarako balio. Hori badakite oso ondo bikain. Ez dute idearik ez, baina idearik ez, kultura zertarako balio duen. Beraz, hori ez dakitenez, eta hau da oso zentzu orokorrean, ezkerretik eskuinera. Ezkera bertzaletik hasita eta lepentzaletan amaituta. Idearik ez. Eta dana nahastu egiten da, kontzeptu merkantilista batekin, nahazten da turismoarekin, nahazten da folklorearekin, nahazten da kapitalismoarekin, beraz, hau izan behar da jarduera bat non etekin ekonomiko bat ateratzen dan, eta hor hasten dira nahazte borrazte batzuk. Eta desbirtualizatu egiten da kulturaren ikuspegia. Beraz, ez dago diru nahikorik horretarako, ez dago kultura politikarik, epe luzerako kultura politikarik, ez dago benetan nire herrian mota guztietako espresio edo adierazpen kultural desberdinak erakusteko inolako intentziorik, salbuespenak salbo, badaude batzuk ondo aritzen direna, baina orokorrean problema hori osasuna gurean bikaina.